Mundua lehen materia ondoren zuzen ozen ezerri ez egin amen Dekoherentziaren belaunaldikoak Ez egonkorrak gara, ez egonkorrak gara Baina ez diogu inoiz utzi sinesteari Determinismoari hortzak erakutsi Agintearen aurrean Hau agintzen dizut nik Partikulak bezala Kateatuko gara Bereiz ez gaitzaten Maitasuna da karga Da gu eroaleak Polarizazioa, azken ambizioa Desioa, fusioa, negazioa Arazo fisikoak ideien eremua Izakia dimendunen Ugin funtzioa kolapsoan Aliatuak, alienatuak Aleazio aluak Fede jauzi kuantiko hau Egintzazu nirekin Partikulak bezala Barreiatuko gara Etxai lerroetan Argiaren armada Itzal bilakatuta Partikulak bezala